asteazkenen hasiko dira. Azterketak prestatzen gogotik arituko dira, baina seguru nola kopiatu ere aztertuko zutela. Txuleta berriei buruz mintzatuko gara. Egungo gazteek erabiltzen dituzten trikimailuez alegia. Batzuk burubelarri ikasten ari diren bitartean, beste batzuek azterketak gainditzeko trikimailuak pentsatzen dituzte. Eskudan daukadan hau, entzungailu bat da, eta belarrean jarri, eta kanpokoak erantzunak kontatzen dizkizu. Hemen daukadan hau, iPod bat da. Barruan zure apuntea gordetzen dituzu, eta gero azterketan zaude bitartean dena entzuten duzu. Eta azkenik erloju txuleta, zuk hemen nahi duzuna idazten duzu, eta gero azterketan bertotik irakurri eta kopiatu egiten duzu. Artikulu hauen erabilera zeharo nagusitu da eta garestiak direla uste dutenak lasai egon daitezela, presio guztietakoak daudeta. Baina nik suspenditu dodaz ikasleak alper erantzun galderie, ze ikusi itzen da bai diskursoan eta idazteko moduen koherentzia falta bat edo ideiak ez direla lotuten. Orduan ni pentsatzen dut, txuletak egiteaz aparte ikasleak beste gaitasun mental batzuk eduki behar dauzela. Unibertsitateko eta batxillerreko ikasleak gogortzu aritzen dira ikasten. Askok, hilabete asko daramatzat honetan, baina bada azkenengo orduan txuletak egiten dituenik. Horiek ateratzea, gauza benetan zaila izaten da baina askotan.